goizean jakinarazi du Mozal legea guztiz indargabetzeari uko egiten dion proposamenaren aurka bozkatuko zuela gaur barne segurtasuneko batzordean eta horrela egin du. ERCek ere gauza bera egin du eta beraz erreformak ez du aurrera egingo, 19 ezezko izan baitira eta 18 baiezko. Azpimarratu dute Espainiako gobernuak batzordera eraman duen idatziak ez dituela debekatzen gomazko pilotak. Urtea hasi zenetik inflazioak gora egin du, bai urtarrilean eta baita otsailean ere Euskal Herrian, naiz eta erritmo apalean egin. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera urtarrilean 5,6tik 5,8ra egin zuen gora KPI kontsumorako prezioen indizeak eta otsailean berriz 5,9ra iritsi zen. Elikagaien prezioaren igoera kezkagarria da, izan ere, iazko otsailean baino 15,8 garestiago izan ziren elikagaiak pasaden otsailean. 2021ean inflazioan nabarmen gora egiten hasi izenetik indize handiena duen hilabetea izan da. Gabon, Eusko Jaurlaritzak delinkuentziaren memoria Euskadin 2022 txostena aurkeztu du. Memoriak jasotzen dituen datuen arabera, EAen delinkuentziak gora egin du, batez ere ziberdelitu kasuek, hala ere 2022an aurrez aurreko delitu gehiago izan ziren teknologia berriak erabiliz baino. Araban beraz, delituen bilakaerak UBA islatzen du, baina pauta orokorraren kontra, UBAren ezkerreko besoa luzeagoa eta jasoagoa da eskumakoa baino. Bizkaian eta Gipuzkoan ordea, 2022ko delinkuentzia tasak gora egin du, bai 2022koarekin alderatuta, baina baita ere 2019koarekin alderatuta. Eta Nafarroan azken txanpan sarturik Maria Txibite lehendakariak legealdiko irakurketa egin zuen atzo, Nafarroako jauregian alboan gobernuko 12 kontseilariak eta zuzendari nagusiak zituela. Txibite gogoratu zuen aurreko gobernuei egokitu ez zaizkien ezoiko bi gertakari larriren ondorioak kudeatu behar izan dituztela eta COVID-19 eta Ukrainiako gerrara azkar egokitzeko gai izan direla. Leire Martínez. 3 asteren buruan parlamentuko jardunak eten hartuko du eta dagoeneko hauteskunde aitzin kanpaina nabaria da giroan. Nafarroako Txibite lehendakariak legegintzaldiaren balantzea egin du ekitaldi instituzional batekin. Bertan, bidean izan dituen oztopo nagusiak, COVID pandemia eta Ukrainiako gerra izan direla errandu. Eta bereziki bere alderdiaren lorpenak goraipatu ditu errate baterako HTA edo Nafarroako ubidea. Txibitek ez du autokritikarik egin ordea osasungintza eta hezkuntza publikoko kudeaketarekin. Preziski, azken hilabeteetan aldarri gehien izan dituen sektoreak izan dira. Oposizioak dagoeneko kritika zorrotzak egin dizkiote adieraziz ekitaldia mozorrotutako ekitaldi politikoa izan dela. Nafarroatik mugitu gabe, Maria Txibite Nafarroako gobernuburuak jakinarazi duenez, Nafarroak datorren uztailaren batean hartuko ditu trafikoko konpetentziak. Leire. Nafarroako trafiko eskumena foruzaingoak hartuko du uztailaren lehendabizikotik aintzin. Foru erkidegoko aldarrikapen historikoa da hauxe. Izan ere, Frankoren garaian, Guardia Zibilaren esku geratu baitzen trafikoaren eskumena eta oraindik ez da berreskuratu. Aintzin akordioa berretxiko dute Nafarroako transferentzia batzordeak, Espainiako eta Nafarroako alderdiek izan duten bileran. Bertan, akordioaren nondik norakoak aztertu dira. Alderdi guztiak ados dira transferentziarekin, baina denek jarri nahi izan dute bere buruari lorpenaren ikurra. Eta gizarte arloan 2023ko udalekuak programak ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Udako kanpamentuen sede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz. Horretarako honako sedeak sustatzen dira. Haurrak natura ingurunera hurbil daitezen ahalbidetzea eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzea. Euskararen erabilera areagotzea.
ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia, adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia, eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen laguntzia. Eta kulturan gaur goizean aurkeztu dute Gasteizko antzokien udal sarearen udaberriko denboraldia. Hau ez da guerra bat, es un relato contemporáneo. Mediante la ficción se trata de ayudarnos a entender la realidad que se esconde tras el fracaso de las relaciones humanas. Kiroletan berriz, igandean, martxoaren 26an Alabes Gloriosas taldeak 12etan jokatuko du Mendizorrotzan Atletico de Madrilen aurka. Gasteizko udalak zelaia betetzeko asmoarekin 50 sarrera bikoitz zozkatuko ditu. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. EH Bilduk goizean jakinarazi du Mozal legea guztiz indargabetzeari uko egiten dion proposamenaren aurka bozkatuko zuela gaur Barne Segurtasuneko batzordean eta horrela egin du RCek ere gauza bera eta beraz erreformak ez du aurrera egingo. Contra 19, ninguna abstención, queda rechazado el dictamen. Son las faltas de respeto a la Carta para la policía y la desobediencia injustificada. Por estas dos cuestiones han sido impuestas más del 70% de las sanciones basadas exclusivamente en unas consideraciones subjetivas. Urrun geratzen da derogatzeko konpromesutik. Onartezina da eta jasanezina da mantentzea lege berri honetan Rajoyren legean isun gehienak jartzeko erabili ziren artikuluak, hauze da desobedientziarena eta errespetu faltena. Eta bestaldetik ez dauka zentzurik gomasko pilotak eta kanporaketak egiteko artikuluak. No es una ley de seguridad ciudadana, sino una ley de inseguridad ciudadana y seguridad policial. Bestalde, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko 30 kideek 5 eguneko baraualdia hasi dute 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eskatzeko. Fernández del Campo Bilboko kaleko areto batean egingo dute itxialdia eta protesta ekintza ugari antolatu dituzte. Itxialdia eta baraua 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko. Beste urratz bat eman dute eta astebeteko protesta abiatu du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Kotraino gaude, ja, oain dela 5 urte pasata, hasi ginen eskatzen beste neurri batzuen artean, 1.080 euroko gutxienezko pentsio moduan, eta guretzako garaia, denbora iritsi da, ja, behin betikoz konpontzeko kontu hori. Egunero, txandaka, 30 pentsiodunek baraua eta itxialdia egingo dute. Guztira, 150 lagunek parte hartuko dute. 200 zeuden protestaldian parte hartzeko prest, baina kopurua murriztu behar izan dute leku arazoengatik. Ia 200.000 pentsiodunek 800 euro baino gutxiagoko pentsioa kobratzen dutela ohartarazi du mugimenduak.
Ia 200.000 lagun daude, bai Nafarroa eta erkidego hau kontuan hartu egiten badugu, ia 200.000 lagun, eta horietatik 154.000 edo emakumeak dira. Hori, gaur egun esan edo, 21. mende honetan eskandalosoa da hori. Gu bizigaran tokian esan edo, hau da Europako mendebaldea honetan, eta hain justu gure erkidego bi hauetan dirua egon badago. Behar den gauza bakarran ikuste dutela momentu honetan borondate politikoa eta gero, normatiba bat edo zerbait egitea osagarritzeko. Pentsioa 1.080 euroraino osatzeko eskatzen diete Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari. Bestalde, Eskriba ministroren pentsio erreformaren bigarren zatia kritikatu dute pentsiodunek. Eskribak azaldu dituen proposamenak hortidoaz, horrek esan nahi du gure ekimenak baduela ondorioa eta emaitzak ematen ari direla, ez bakarrik pentsio gutxienekoa, baizik eta genero arrakaldari ere kaso egin diote, baina ez da nahikoa. Beraiek esaten dutena, hemendik 2027 urte arte gehiegi da. Nahi dugu hori bere alaxeia, nahikoa da. Eta pentsioak izpide ditugula Ipar Euskal Herrian erretreten erreforma azken txanpan sartu da bozketa izango ote den jakin gabe. Erretretaren erreformaren azken testua asteazkenean prestatuko du batzorde paritarioak eta ostegunean bozkatuko dute. Frantziako asamblean gehiengoa bermatzerik ez badu gobernuak ez du baztertu 49.3 artikulura jotzea. Petronorren sindikatuek ez dute aurrera pausurik ikusi negoziazio kolektiborako 6. bileran eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Asteburuetan egin dute greba eta martxoaren 17tik 19 ere deitu dute. Gainera, bi greben artean astelehenetik ostiralera 2 orduko lanuzteak egiten dabiltza. Enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartean ez dela elkartuko, ezin dela horrela hitz egin, ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, hurrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen hitz egin orduan ez dagoela greba mahai gainean. Urteko aparteko 80 orduak gainditzeagatik. 400 ordu baino gehiago egitera iristen diren pertsonen kasuekin. Hori izeberjaren punta baino ez da. Ez baitira zenbatzen hitzarmenetik kanpo dauden langileenak. Ez da funtzionamendu normalerako ezinbestekoak diren enpresa laguntzaileek egiten dituztenak. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen inor formatzen, bardun gatxe izango da holako marrak ez gainditzea edo ikustean ona heltzen garen. Bestaldetik, Martuteneko espetxera itzularazi zituzten atzo Xabier Atristain eta Juan Manuel Inziarte euskal presoak. Etxeratek, herenegun azaldu zuenez, Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak hilaren hasieran 2 presoei 3. gradua jartzearen alde egin bazuen ere, Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako epaitegiak ontzat hartu zuen fiskaltzak erabaki horren kontra jarritako helegitea.
epaitegiak erabakia hartu delako, erabakia Bihar naz torturari buruzko dokumentala estreinatuko da astearte honetan telebistan. Guzti hori oraindik buruan dut. Eta kalea irtetzen manaiz, egite dozi momentutan iruditzen zaite. Berriz atxilotu behar nautela, berriz guztia gertatu behar dela, eta eramatena zaituztela. Ezakindi buruan ditute. Batez ere 5 egun horiek eta ezin dut. Fue ahí donde empezó todo el infierno. Y es ahí en ese viaje, es ahí en el coche, donde me aplican esas descargas. Es ahí donde me golpean, donde me insultan, donde me soban, donde me dejan, donde me asfixian, donde pierdo el conocimiento, donde me queman. Es ahí donde me aplican todo eso. Ya lo he dicho antes, que no hemos hablado nunca nosotros sobre la tortura que asumió ella. Entonces, ¿ella cómo va a decirle a su madre? Si personalmente no ha sido capaz, no es capaz de escribir una carta y explicarle a su madre lo que le han hecho. Eta Eusko Jaurlaritzatik datozen berriei begira, delinkuentziak 20% gora egin zuen EAen 2022an. Eusko Jaurlaritzak delinkuentziaren memoria Euskadin 2022 zeneko txosten aurkeztu du, eta memoriak jasotzen dituen datuen arabera EAen batez ere ziberdelitu kasuek egin dute gora. Josu Erkorekak segurtasun sailburuak delinkuentziaren memoria Euskadin 2022 txostena aurkeztu du. Dokumentuan urtero biltzen, aztertzen eta alderatzen da Euskadin gertatzen diren eta ertzaintzak eta udaltzaingoek 15.000 biztanle gorako udaletan zenbatzen dituzten delituei buruzko informazioa. Aurreko urtean delinkuentziak 20% gora egin zuen EAen. Delitu guztien artean 85% aurrez aurre izan ziren eta 15% teknologia berriak erabiliz. Hala ere, ziberdelituak EAen gehien gora egin zuten delituak izan ziren. Bestalde, EAen egindako delitu gehienak ondarearen aurkako delituak izan ziren, batez ere ebazketak eta ziberiruzurrak. Pertsonen aurkako delitu presentzialei dagokienez, delitu guztien 10% izan ziren, eta gehienak emakumeen aurkako indarkeria psikiko, fisiko eta sexuala izan ziren. Lurraldeetan berriz Arabak delinkuentzia tasa handiena erregistratu zuen. 40,7 delituko tasa 1000 biztanleko hain zuzen ere. Araban beraz, delituen bilakaerak UBA islatzen du, baina pauta orokorraren kontra, UBAren ezkerreko besoa luzeagoa eta jasoagoa da eskumakoa baino. Bizkaian eta Gipuzkoan ordea, 2022ko delinkuentzia tasak gora egin du, bai 2022koarekin alderatuta, baina baita ere 2019koarekin alderatuta. Lezan eta Arratzu Barrundian delinkuentziak eragin handia izan zuen. Izan ere udalerri hauek izan ziren delinkuentziak gehien kaltetu zituenak. Bernedo, Lantziego, Moreda eta Zalduondo udalerriek berriz delinkuentzia tasa basuena erregistratu zuten. Eusko Jaurlaritzak makroeskualde atlantiko baten gisa jokatu nahi du Kantabria, Asturias eta Galiziako gobernuekin batera Europako botere ardatza ekialderantz mugitzen ari dela ikusita eta Kantaurialdeko erkidegoen interesak batera defendatzeko. Lobi baten sorrerak zeresana izan du. Europar Batasuneko erabaki estrategikoetan pisua eduki nahi du Jaurlaritzak Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako gobernuekin batera. Lehentasun jarri dute esate baterako Frantziako gobernuak ez dezala atzeratu Euskaliarekiko lotura 2030tik harago. Horregatik Espainiako gobernuari ere eskatu diote presio egin dezala.
Frantziako gobernuak abiadura handiko trenarekin lotura 2052 atzeratu izana sintoma moduan ikusi dute Kantauri isurialdeko agintariek, eta horri bultza ematean lehentasun hartuta Europan lobby modura aritzeko beharra ikusi dute. Guk nahi duguna da, hortik aurrera eta baita hemendik aurrera ere, bai gizarte ekonomi eragileekin olako loturak egin alizatea, lau autonomi erkidegoetako gizarte ekonomiko eragileekin eta beste lobby bat sortzea, zentzu horretan, amankomunean diren gaietaz, beraiek ere gure lidergoarekin batera landu dezaten. Kantabria, Asturias eta Galiziako presidenteekin batzartu ostean Iñigo Urkullu lehendakariak azaldu du denek kezka bat partekatzen dutela. Uste dute Europako botere ardatzea ekialderatz mugitzen ari dela ardatz atlantikoaren kaltetan, eta beraz pisu galdu dezaketela lau lurraldeotarako aurreikusitako proiektu estrategikoek. Honen aurrean indarrak batzea erabaki dute. Baina nahi duguna da jauzi kualitatibo bat izatea eta makroeskualde bat sortzea. Arriskoan ikusten dituzte ez bakarrik Euskaliarekiko lotura, baita hidrogeno korridoraren konexioa eta trantsizio ekologikoari lotutako bestelako plan batzuk ere. Eta bultza egin nahi horreta Madrili ere eskatu diote presio egin dezala kontuan hartuta gainera Espainiarena izango dela Europako Kontseiluaren presidentetza datorren uztailetik aurrera. Baina presiorik eta lobby talderik ez du nahi Moncloak, hala adierazi du Denis Itxaso Espainiako gobernuko ordezkariak eta ziurtatu du ari direla lanean eta gainontzeko estatuekin lankidetzan ere bai proiektu hori guztiak aurrera atera daitezen. Maria Txibite lehendakariak legealdiko irakurketa egin zuen atzo, Nafarroako Jauregian alboan, gobernuko 12 kontseilariak eta zuzendari nagusiak zituela. Hor besteak beste, EH Bildurekin hitzartutako 4 aurrekontuak gizartearen onurarako izan direla goraipatu du entzun. Hemos ejercido la política de la mano tendida y sin renunciar a nuestros valores progresistas, la centralidad que representa este gobierno nos ha permitido ganar apoyos a derecha e izquierda del arco parlamentario. Este gobierno de Navarra ha sido garante de ese bien común que es lo público. Bestaldetik, Maria Txibitek jakinarazi duenez, Nafarroak datorren uztailaren batean hartuko ditu trafikoko konpetentziak. Será efectivo a partir del 1 de julio. A partir de esa fecha se abre lo que se ha denominado un periodo transitorio. Trafikoaren arloko eskumen historikoa berreskuratzeak indartu egingo du foruzaingoaren bidea polizia integral baterantz, hori dudarik gabe. Hori ez ezik, Nafarroako polizi buruzko foru legeak aurreikusten duena ere aktibatzeko unea da. Hain zuzen ere, udaltzaingoetatik foruzaingora badago beste pasabide bat, badago beste pasarela bat. Parlamentua onartzeko epea gainditu zen, epea bukatzen zen 2019ko abenduaren 5ean, ez da ezer horretaz gauzatu, ez dago reglamendurik. Bestalde, Nafarroako gobernuak eta Pirineo Atlantikoek mendia zaintzeko mugaz gaindiko lankidetza proiektua aurkeztu dute. Larrun mugaren eta Euskal Herriaren simboloa da Sara, Urruña, Azkaine eta beraren magala.
Gaiz aldatuta Euskalgintzak manifestazioa deitu du apirilaren 22ko Baionan eta gurekin izan dugu Ihintz Oliden Ipar Euskal Herriko AEK-ko koordinatzailea. Olidenek salatu du azterketak euskaraz dinamikako kideak egiten ari diren mobilizazioen aurrean gormutu jarraitzen duela Frantziako gobernuak. Astetan mobilizazioak izan dira eta hor ikusi ditugu Bordaleko okupazioa ere bai, baina guk lehenik eta behin aldarrikatzen duguna da hizkuntza politika publiko ausar bat garatua eta plantan emana izatea, euskarak babesa hortik hartuko duelako eta beste aldetik hizkuntza politika hori deklinatzeko laguntzak izatea eta egun hortan hori da denen artean aldarrikatu nahi duguna. Eta munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da. 15 haurrek probatu dute dagoeneko. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten haurrentzat diseinatu da bereziki. Munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten haurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspazek Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 haurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabeek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke azkenean garun paralisia duten aurrek euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dagoen eduki mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horrek, emozionalki eta bai, eragin positiboa edukitzen dau, eta erokarenak izan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, beto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusian martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak. UEMak eta Nafarroako gobernuak hitzarmena sinatu dute euskararen erabilera areagotzeko ekimenak bideratzeko, besteak beste euskararen inguruko aholkularitza, itzulpen zerbitzua eta gazteentzako udalekuak lagunduko ditu. Abenduaren 31 arte egongo da indarrean eta gutxienez 2 aldiz bilduko den jarraipen batzordea ere osatuko dute. Gai horren inguruan sakonago hitz egiteko Iraitz Lazkano, UEMako lehendakaria daukagu pantailaren bestaldean, Gabon. Bai, Gabon zoi be.
Atzo egin zenuten agerraldia ez da Nafar Institutuaren egoitzan, zein da zehazki hitzarmenaren xedea? Hitzarmen horren helburua da, hainbat urtean lantzen ari garen UEMA eta Euskara Bidearen arteko harreman hori eta elkarlan hori indartzea. Hitzarmen horrek ahalbidetuko digu UEMako kide dien Nafarroako herrietan oinarte eskaintzen dituen zerbitzu horrek indartzea eta horretarako baliabide gehiago jartzea. UEMan ustez oso garrantzitsua da hitzarmen hau, esan bezala, aurrez ere hainbat proiektutan elkarlanean aritu izan bagara ere, era honetako lehenengo hitzarmena da Euskara Bidearekin sinatzen duguna, eta uste dugu neurri baten badala Nafarroako gobernuak ere apostu bat egiten duela udalerri euskaldunen eta arnasgunen garrantzia aitortzeko bederen. Esan duzu zuk dagoeneko Iraitz Euskara Bidearekin elkarlanean denbora daramazuela, eta Nafarroako udalerri euskaldunek azken urteotan izango zenuke hizkuntzaren bueltan edo hobekuntzak edo aldaketak izan dituela? Nik uste dut, Nafarroko herrietan ere poliki-poliki, UEMako kide direnetan bintzat, hori ezagutzen duten realitatea, bagabiltzala, bagabiltzala lanean, bagabiltzala udalerri euskaldun horiek ere, urratxez urratx euskaldun izaten eta arnasgun izaten jarrai dezaten, eta hauen zaintzan eta babesean, Eta era honetako hitzarmenek ingo digutena da, ahalbidetu bintzat, baliabide gehiago jartzea udalerri horiei zerbitzua emateko, esate baterako udaletako euskara planak egitea, hizkuntza aholkularitza ematea, esan duzuen bezala itzulpen zerbitzuak ematea, edo udalekuak, edo kulturartekotasunan inguruko programak martxan jartzea. Eta gaztei dagokionez euskararekiko kontzientzia hori piztea ez garrantzizkoa da, zer nolakoa da argazkia gazteen artean? Duela gutxi jaso ditugun Nafarroako inkesta soziolinguistikoaren emaitzak, eta egia esan, pixkat gazigozoak edo, Hor ikusten da, gazteen artean, puntutxo bat gora egin baldin badu ere euskararen ezagutzak, euskara bultzatzeko politiken inguruko engaiamendua edo interesa, nabarmen atzera doala, eta hori nahiko datu kezkagarria iruditzen zaigu, Guk uste dugu azkenean, hizkuntzak behar dituela gazteak euskarazko politika bultzatuko dituen gazteak horren aldekotasun minimo bat behar dutenak, eta hor, atzeraka da edo estankamentua bentsat ikusi dugu. Horrez gain ere Iraitz gaurkoan prentsaurreko bat egin duzu, UEMak 100 kide baino gehiago izango dituela iragartzeko, ikus dezagun. Hor ikusi ditugu, Arrankudiaga, Arruazu, Doneztebe eta Etxebarria gehituko dira mankomunitatera martxoaren 25ean, ospatzekoa da hori, ez da? Ospatzekoa oso posgarria, esan bezala, atzoko prentsaurrekoa iragartzen genden momentuen, esan genuen oso berri posgarria zala, Nafarroako gobernuarekin hori, hitzarmen hori sinatzea, eta gorkoare posgarriagoa izan da, 100 herriren muga hori gainditu dugulako, frogatu dugulako beste behin, UEMA erakunde publiko sendoa dela, sendotzen ari den gainera, 101 udalerri izango gara, martxoaren 25ean egingo dugun batzar nagusitik aurrera, eta esan bezala hori, azkenean lurgune euskaldun sendo eta gero eta sendoagoa sortzen ari garela. Horren frogetako bat, tipologia oso ezberdineko herriak UEMara txikitzen ari direla, alderdi ezberdineko gobernatutako herriak ere bai, eta uste dugu, gaurko prentsaurrekoa, gaurko berri hau, bereziki postekoa dela.
Esan duzu baita ere lehenago udalerri euskaldunak eta euskararen arnasguneak mantentzea ere oso garrantzitsua dela, ezta? Guk uste dugu euskararen bizi berritzean klabetako bat hori dela, ez? Gero eta udalerri euskaldun gehiago dago, hau da, ezagutzak hainbat lehen euskaldun konsideratzen ez ziren udalerretan gora egin du, eta beraz, udalerri euskaldun konsidera daitezke, baina arnasguneak gero eta gutxiago dira, ez? Uste dugu udalerri euskaldunen tipologia ere pixkanaka aldatzen ari dela, gero eta gehiago direla udalerri euskaldunetan ama hizkuntza edo etxeko hizkuntza euskera ez daukaten euskaldunak, eta errealitate berri horri ere aurre egiteko estrategiak eta bilatu beharko ditugu, eta esan bezala hori, klabetako bat hori izango da euskararen biziberritza. Eta Iraitz, amaitzeko nola irudikatzen duzue etorkizuna egoera horrela? Bueno, gu egia esan da. Arazo bat ari gara izaten, beraz tartetxo bat eta berehala etorriko gara bueltan. Iraitzekin konexioa berreskuratu dugu, Gabon berriro Iraitz. Ez dakit ondo entzuten den? Zuk entzuten dirazu, bueno, ari ginen hitz egiten etorkizunari buruz, nola irudikatzen duzuen? Ezin dugula Iraitzekin hitz egiten jarraitu, beraz aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere, auzoan bizi sareak operatu berri zuten etxegabetuarentzako egonaldia luzatzea lortu dute Gasteizen. Otsailaren 23 arte lortu zuten ostatua operatu berri zuten etxegabetuarentzako. Hala ere, medikuak 6 asteko atsedena hartu behar zuela agindu zion, hori dela eta udal bulegoetan berriz eskatu zuten egonaldia luzatzeko eta lortu dute. Ebakuntza egin dioten eta kale egoeran bizi den kidearentzat ostatua borrokatu dugu azken asteetan. Bere egoera zaurgarriak urgentziazko irtenbide propioak behar zituen, eta lortu dugu aste batzuetarako ostatua. Kalean ez dagoela osatzerik salatu dugu, baina argi dugu ere kalean ez dagoela bizitzerik. Auzoan bizin kide gehiago ditugu kale egoeran, eta Gasteizen gehiago dira. مؤمن أنا في طوي صورك ما مرت بالعملية المهم إذا سوسيال أعطوني سيمانة وجدوني أخذ آخر كامل في البرقي ما دبرني باقي معهم في البرقي ما عرفش نايدينو معاه. Hasteko, Gasteizko udalari neguko harrera zentroa irekitzeko exigitzen diogu, eta beharrezko baliabideak martxan jartzea, inorrez dadin kale gorrian bizi. Bestetik, gure kaleetan bizi diren guztiak erroldatzea eskatzen diogu, inolako baldintzari gabe, oinarrizko eskubide eta baliabidetarako sarbidea izateko. Baina ez gara horrekin konformatuko. Guztiontzako etxebizitza duinak lortu arte borrokan jarraituko dugu. Bestalde, maizterrak etxebizitzetatik kanporatzen dituztela salatu du Aldak Baionan. Elkartearen ordezkariek jakitera eman dutenez, 2019 urtean 302 prozedura izan ziren Baionako auzitegian, alokairua eten ondoren etxebizitza utzi ez zuten maizterren kontra.
orduan, 300 prozedura, baina zoma jende kanporatua da, deus erran gabe, eta joiten da bere etxe bizitzatik, erran ezagun, arrabutzik erran gabe. Eta eskatzen dugu ere, legia aldatzea puntu hortan, derrigorrezkoa izaiteko olako prozedura bat egiten delarik deklaratzeko prefeturan. Bigarren gauza, kanporatuak diren jende horiek lehentasuna ukan behar dute etxe bizitza sozialarentzat, eta etxe bizitza sozial parkean etxe bizitza kopuru bat haientzat erreserbatua izan behar da, segurtatzeko kanporatua direlarik eta ez bani bat dute pribatuan berriz atxemaiten bizitzeko lekurik, etxe bizitza sozialean badirela haientzat prioritatea duten etxe bizitza. Jokin Revilla ongietorri errefusiatuak elkarteko kidea elkarrizketatu dugu Hamaika Telebistan. Bere esanetan Mediterraneoan gertatzen ari dena tragedia bat da eta salatu du Europa hori finantzatzen ari dela. Ez da bakarri gobernu italiarra orain eskumakoa dela, baizik eta da Europako politika osoa. Egunero, ia badaude hildak, egunero daude desagertuak hori inorrez du aipatzen, desagertuak kontatzen baldin baditugu ez dakigu zenbat milaka personak, azken 10 urte esaten dute 20.000 eta piko hil dire Mediterraneoan, horrezegatik da tragedia itzela eta Europa beste aldetik begiratzen du. Ez bakarri beste aldetik baizik eta finantziatzen du mugak teorian protegitzeko, egin du Frontexeko polizia Europako menpe dagoena. Revillak salatu du udalek, foru aldundiek zein Eusko Jaurlaritzak eskumen ezberdinak dituztela eta hori oso nahasgarria dela migratzaileentzat. Baina idatzita dago dana. Kartera de servicios ipintzen du gaiz gai fitxa bat zer baldintza norentzakoa da, zer egin behar duten, eta hori dago, eta da, liburuezka bat, eta han etortzen da, zenbaki, batekin bada, da udala, bigarren bada, da Foru Aldundia edo Eusko Jaurlaritza, baina espezifikatuta daude danak, eta sorpresa da, lehenengo da, arreta eta hori, esaten nuen azke deno joan behar direz musera, pero musera ez da ganao, ez dira animaliak, tratatu behar duzu eta zuezin baduzu, ondo azaldu, zer egin behar duen, nora joan behar duen, eta hori ez da existitzen, da mespretsu bat. Zer gertatzen da, eskubidea ez daukaten eskubidea mugitzeko, gero, haien paise, Europa eta Occidente osoa, lapurtzen dugu dana, lapurtu, no erosi, lapurtu, eramaten dugu gara gerlak, ezin dute bizi, arrainak edori kentzen dizkiogu, eta gero ezin diretorri. Afrikano batek esan zidan behin, nahi dute gure kontinentetik dana gu izan ezik, gu ez etortzea. Eta Arabara Salto Gasteizkurrezko odomina Arabako mediku elkargo ofizialari ematea proposatu du alkateak.
2023ko udalekuak programak ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Izenak emateko epea laster zabalduko da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Programa 3 lurraldetan eta Nafarroan kokatutako 15 instalazioetan garatuko da. Udako kanpamentuen xede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz. Horretarako honako xedeak sustatzen dira. Haurrak natura ingurunera hurbil daitezen ahalbidetzia eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzia. Euskararen erabilera areagotzia. Ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia. Adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia. Eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen laguntzia. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu dituzte, hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu. Euskal Hedabideen 2022-2023 urtekaria argitaratu du dagoeneko behategiak. Urtekariak aurreko urteak emandakoaz gain, aurten erdigunean egongo diren hainbat gai bildu ditu. Hau da, 2023an dauden erronka nagusiak jasotzen ditu urtekariak. Izan ere, orain arte urtekariak beti begiratu izan dio iazko urteak emandakoari, baina poliki urtekarietan zehar sartzen joan gara ere eskuartean ditugun erronkei buruzko azterketak, gogoetak eta artikuluak, ezta? Orduan, proposa ikusten genuen ez dela hor iazko begirada horretan geratzen, baizik eta izango dela tresna bat aurtengo urtean zehar ere baliagarri izango zaiguna eskuartean ditugun beste hainbat gai lantzeko. 14 artikulu eta 3 eranskinek osatzen dute urtekaria. Emaitza hori izaten ari da, nahiko ale osatua, 200 orrialde ingurukoa da aurtengoa, eta bertan lektoreak berak bere ahotik ere hitz egiten du, urtean egon diren berrikuntza eta ezagutzeko moduak eta zabaltzeko moduko diren esperientziak kontatzen, eta jarraitzen du ere noski artikulu luzeago eta zientifikoagoen atalak, baina esandakoa, ez? Heltzen gara ere beste alor batzuetara eta beste agente batzuekin dauzkagu hartuemanak. Artikulu guztiak euskara hutsean idatzita daude, baina ingelesez ere itzuliko dituzte adimen artifizialaren bidez. Nahi dugu hemendik aurrera, itzultzaile automatikoaren bitartez, publikatzen ditugun artikulu guztiak ingelesera ere itzuli. Eta hori hasi gara aurtengo alearekin, ari gara horretan lanean, eta pixkanaka egingo dugu aurretik argitaratutako urtekari guztiekin, artikulu guztiak ingelesera ere eman, elia itzultzaile automatikoa webgunean integratuz. 8. urtekaria da, 2015an lehena argitaratu zuten. Hasiera batean, unibertsitateari lotutako ikerketa artikuluak biltzen zituen urtekariak, baina pizkanaka beste eragile batzuk bildu zituen. Adibidez, edizionetan, Badalaz, Enpresa Bidea, Eudan eta hainbat hedabideetako kideek idatzitako artikuluak jaso ditu. Eta podcastei hainbat atal eskaini gainera behategiak. Bloke berezitu bat egin dugu podcastgintzaren inguruan, ikusi dugulako alde batetik gorantza doan joera bat dela, sorkuntzan, ekoizpenean eta konsumoan, eta horren ondorioz ere hainbat azterketa egiten ari dira unibertsitate mailan. Orduan, bildu ditugu azken sasoian egin diren hiru azterketa nagusi, bai konsumoaren inguruan, bai euskarazko podcasten inguruan eta bai podcastgintza feministaren inguruan.
eta horiek sartu ditugu kontasuntaren inguruko bloke horretan. Izan ere lankidetza da urtekariaren adierazlea. Gaur goizean aurkeztu dute Gasteizko antzokien udalsarearen udaberriko denboraldia. Helduentzako antzokiak 5 aukera biltzen ditu hurrengo datetan. Gainera, umorea, dantza, musika eta magiarekin zerikusia duten antzezpenak ere emango dira. Esta guerra bat es un relato contemporáneo. Mediante la ficción se trata de ayudarnos a entender la realidad que se esconde tras el fracaso de las relaciones humanas. Kiroletan berriz Iruñeko udalak, Nafar gobernuak eta pilotaren sektoreko ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburu bilakatzeko proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du. Eta horretarako, Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak eta sektoretako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Haunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez ere hori da pilotak izan behar duena, ez? Politiko pixka talde batera utzi eta pixka aipatu duena ere, bai, ez? Nik uste, pilotan ere, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken hori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haur eta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, haurtzaroan, neskak mutilek kirola hautatzerako momentuan zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai. Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Eta Labritetik Durangoko Ezkurdi frontoira, Erika Mugartegi eta Araile Jardi markinarrek eraman dute Women Winter Series txapelketako aurreneko txapela. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Zutagar taldeak egin duen aurtengo herri urrats jaiarentzako abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Amaren bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak baitaren besoetara jauzi
diogu etorkizunari eman egon